Salbuespenak salbuespen, orain arte ikusitako aditz gehienek beste aditz batekin doazenean unitate zatiezina osatzen dute. Hau da, izen gehi izan motako aditzek beste aditz batekin doazenean unitate zatiezina osatzen dute. Ze bilera du Susanak? Atzo ez zidan esan nahi zeri buruzkoa zen bilera hori? Ez aldakizu. Ez? Etxearen aseguru ordaindu behar dugu, eta aseguru etxera joan da, ea zer eskaintza egiten dioten jakin nahi du eta. Egon altzara berarekin? Ez ez, ohartxo bat utzi dit mai gainean, bilerara joan aurretik ez duela ezer entzun nahi, ezin hor ikusi nahi izan ez. Nolakoa den emakume hau, nonbaitera kontzentratuta joan nahi izaten duenean? Bai motel, lan egiten ari denean ere berdintxu biltzen da. Oraino ikusitako aditz gehienek beste aditz batekin doazenean unitate zatiezina osatzen dute. Halere, bada salbuespen bat, ezin izan aditza. Ezin izan dute zer egin. Ezin egin izan duzu ezer. Ezin da inor gehiago sartu. Ezin sartu da inor gehiago. Ezingo dugu egin. Ezin egingo duzue. Ari izan, aditzak, perpausaren osagai bat azpimarratu nahi duenean, ari galdegaiaren ondoren ipintzen du, eta menpeko aditza amaieran. Josu pianoa jotzen ari da. Nor ari da pianoa jotzen? Josu ari da pianoa jotzen.